bat Filipe Oianbururi gure euskal munduari etorki dantzaburu izana eta bere liburu hori ester ekarpen ainitz ekarri duenari. Zoriona Filipe eta ainitz urtez bere 84 urtekin hemen dau gure artean. Txalo Filipe eta milesker gure gana etortzea. Agur Filipe. Wari omena gure egun gurena egun eder hau izan dadila eraikuntza tresna kendu nahi daukutena Ginena eta izena Nafagoa da bat ainitzata Neorena denena Nafagoa da bat ta anitza Neorena denena Koak gaitak Shishtua Ongi harmoni Zatuak Eta Haibeste Tantzari ere Zoin atrebituak Denak ederki Soratua Nafarroako kultur zaildena hemen ordezkatua Nafarroako kultur zaildena hor ordezkatua Haren itzala Geroko amets bezala Nafagoako mendizelaitan Aitzeak dara mala Gure aldari apala Hau ez dugu ya normala Bizina jori mundu goziak Gau entzun dezala Zapagu errek esta Urrun zentu ainitz kezka Gauza ederra Osa delari ikusten gainezka Egon baikortasun besta Elkartuz mutikan eska Nafarroa bat jarriko zaukun Eguneko presta Nafarroa bat jarriko zaukun Eguneko presta Egin dugu Bai, Euskal Herrian eraikitzen ari garena guk egin dugu Guretzat edo baita gurekin ari zen nahi dutenentzat ere Gure kulturak gaur egun duen indarra baldin badu, bere baitatik eraiki eta azina izan duelako da. Guk nahi izan dugulako. Bero ofizialtasunezak hau dudu, bai, baina nazkartu ere. Nafarroaren egununtan, ez dugu kanpoko kulturarik mespretsatu nahi. Baizik eta gurea erakutsi, ofizialtasun gabeziuntan, besteekiko parekotasuna ukan dezan. Ez dugu kanpoko kulturarik mespretsatu nahi. Bakotxa altxak bat delako,
baina hierarkizazio kulturalarekin bukatzea da nahi duguna. Estatu handiek haien botere piramidala kulturan ere aplikatu nahi dute, eta hori ezinezkoa da. Kultura guziek eskubide berdinak behar dituzte gozatu. Duan den urtahileko Pariseko atentatuek, frantses baloreen goraipamena bultzatu dute. Agintariak egoeraz baliatu dira, frantses simboloak laudatzeko eskubide unibertsalak balira bezala. Nazionalitate, himno eta banderen inposaketa ez dugu onartzen. Bat eta bakarra kontsideratzen duten Frantziako batasun sakratuan derrigorrez sortu nahi gaituzte, historiantzak entxeratu diren bezala. Bakotsak hauta bezala bere kultura, edo hauta ditzala bere kulturak. Hemen ere, ez dugu frantses edo espainol kultura mesprezatu nahi, baina bai bere erabilera politikoa. Eta ze maskara da izan zen Parisen, munduko agintariak adierazpen askatasunaren alde bilduzirarik, batek ez dituelarik izkintza gutituak onartzen, eta besteak egunkaria bezalako prentsa debekatu zuelarik. Baina niduriz, Frantzian hortaz deus ez dakite. Funtsian, zendako interesatuko dira, ofiziala ezten egin batetako berri inofizialeri. Berriz ere erraiten dugu, hierarkizazio kulturala hautsi nahi dugu. Nahi gabean, kanpoko eraginek unditurik, plurikulturala dira, eta kultura bat baino gehiagori identifika daitezke. Baina, nahi izan ez gero, gure burua euskalduna bezala identifika dezakegu, eta ez euskaldun frantses edo euskaldun espainol hainitzak eman dizkiguten etiketan gisara. Justu euskaldun sentitzen dira, gure baitan dugulako eta euskal mundua ere osotasun bat delako. Zendako derrigorrez estatu bat lotu nahi gaituzte, gurea ukatzen daugute darik. Ez dugu deus euskaldun frantses edo euskaldun espainolen aurka. Baina gure euskaldun zaite bakarra ukatzen daugutenei, ez jankitan sunean duritzen direla ezan nahi diegu. Korrikak ere, itxura hona ukandu aurten, euskaldun eta euskarako ikasleak urbildu baitira untarat. Baina, baita euskara jakin gabe, euskararen normalizazioa funtsezkoa ikusten dutenak ere, eta hori simbolo azkar bat da beste kulturen pare agertzeko. Hortarako dugu, egun bezalako besta bat antolatzen. Nehoren laguntzarik gabe, badakigu gure kulturaz gozatzen. Gure kultura garatzera doa eta munduari egokitzerat. Ez dugu hemengo agintariek eratzen duten folklorismoa saldunari, asmatuak edo galduak diren garai batetako tradizioak erakutsiz. Kultura naturala nahi dugu guk, eguneroko tasunean erabiltzen den kultura. Guk eta zuekin, azkenean gu eta zuek gu bat bilaka gitezen. Unarat eduden bakotxa, buru bat gehiago da, ogoitzeko nondik heldu diren eta batez ere norat goazen. Elgarrekin aintzina joaituko nahi horrek du nazioa eraikitzen. Hauteskundeetako diskurtsoa bezale monotonoekin ere, bukatu behar da. Hauek beti diotelako orain dela garaia aldaketa bultzatzeko. Baina ez, beti izan da garaia eta beti izanen da garaia. Proiektu berriek dute aldaketaren bihurgune zaharrau osatzen eta osatuko. Gainera, proiektu berriak ez dira falta. Gure historia nafarra da eta gure geroa eskualduna. Nafarroaren egunak gaur egungo nazioko egitarrak bildu nahi ditu eta geroan gurekin pentsatu, eraiki eta gozatu nahi dutenak hurbilarazi. Berdindu agintariek ez baute onartzen. Guri da ere beste egitarrek, auzokideek edo lagunek esplikatzea, zein diren gure helburua, gure bizimodua eta gure izaitea. Anitzek uste dute antierdaldunak direla, baina maiz alderantzizkoa gertatzen da ere. Onartzen ditugu eta trukean haiek ere onak gaitzatela. Bestalde, omenaldi bat ere, 1918 Xuxen bombardatu izan zelako Gernikako herriari. Oztopoen pare, herri bat eraikitzen segituko dugu. Kultur onarpenean oinarritua den herria. Gu aurri izan gitezen eta trabestitzerik egin gabe. Gu izan gitezen eta eguneroko tasunean. Zuek gu izan zaitezte, zuek gabe ez bai dira gu. Egungo eguna, nafaz eta euskal kulturaren eguna da. Nahi dutenek unekin goza bezate, zuek gurekin goza ezazue, edo zuek gurekin goza dezagun. Gora Nafarroa! Gora! Gora Euskal Herria! Gora! Gora Nafarroaren eguna! Gora! Gora!